beste behin ere Steilas CGT, LAF, IRU eta SK sindikatuok hemen bildu gara salatzeko azken aurreko lan istripua. Azken aurreko lan istripua esaten dugu printzipioz deialdi hau astelenean gertatutako istripua salatzeko zen, baina gaur goizean jakin izan dugu ere beste pertsona bat, beste langile bat hildela lan istripuan. 2024 honetan hasi berri dugun urte hontan 6 hildako izan dira Euskal Herrian guztira, hoietatik 4 Nafarroan, hau da 7 egunetan 4 pertsona, 4 langile hil dira lan istripuan. Esan bezala Nafarroak marka guztiak hautsi ditu beste behin ere, ja hautsi dituen pasadan urtean 2023an 26.360 lan istripu izan ziren gure herrialdean Nafarroan, eta honen arduradun zuzena dudarik gabe patronala da. Patronalaren impunitatea salatu nahi dugu gaur hemen, osasun lan araudia betetzen ez duelako, eta horretarako ezinbestekoa du Nafarroko gobernuaren konplizitatea. Konplizitatea esaten dugu eta konplizeak direla esaten diegu haien ardura delako araudi hau betetzea. Txibiteri hemendik esaten diogu diru gehiago behar dugula bai, baina diru hori errekurtzotan sartu behar dugula, inspektore gehiago behar ditugula araudia betetzen dela ziurtatzeko eta bermatzeko, eta ez horren beste delegado de prevención figura horretan zeintzut gomendioak baino ez dituzten egiten. Legea ez da gomendatu behar, legea bete behar da, eta Nafarroko gobernuaren ardura da lege hori betetzea eta langileen osasuna eta bizitza bermatzea. Arduradun zuzenak daude eta ardura hoien aurrean sindikatuok erantzunak ere eskatzen ditugu. Egoera hau ikusita langileei geratzen zaigun gauza bakarra antolakuntza eta klase elkartasuna soilik da egoera hau guztiz iraultzeko, eta azkenik hemendik ere besarkada eta gure elkartasun osoa adieraztea hildako senide eta lagunei.